Haupa lagunok, haupa denoi hemen dago bueltan, zuekin gaurko egun polit honetan, egazateko nahiko egun eguraldi hona atera da gaur. Hemen utzi genuen azkenen egunean, nire burmuinarekin hemen egon ginen jotake, irabazi arte, tatatan, tatatan. Vale, guzti hori aparte utzita, haukenduko dut, tentasak ez ditut jaso nahi eta, hau ere hor, hau zer da, Cooper, Tin, vale. Ai, ama, vale. Hemen utzi genuen, hemen egin nuen emergentziazko etxetxo bat, eta gabilz burdinaren bilagia esateko. Hor gu matz batzuk aurkitu genituen, eta hemen dekogu gure emergentziazko etxea. Hortik dago de gure landa jateko, besterik ez, pizkat kainetik joan nintzen bosketak egiten hau. Ba hori, ez nauzu ikusi nahi nik uste hemen kriston landa eremua egiten ero solo moduen ta gozatzen heldu zain goiza elkarreri lotuta. Bale, ja. Aipo. Hori ez dugu prioritate asko aguartzeko, baina bueno, eramango dugu landa ere, beharko dugulako aurrerago. Prestatu ditut hor, prestatuta wikien webguneak, bada espada, azten gara crafteotxo batzuk egiten edo, nik era berean paralelolki nago frogatzen, burdin gehiago, egin dut mundu bat niretzat, ez? Nire superbientzako mundu bat, mozagoek ikusten eta bereziki kraftoak ikusten eta ikasten joateko. Eta bueno, baten bat bai egitu gauza txoren bat, eta bueno, ez dago, baina oso ondo dago, kurioso, edo polita, edo ezberdina, ez dakit. Holan ez dakit nola esan. Bale, osetin interesatzen kentza, beraz, hau holan moztuko dut, baina hau kentzerakoan, ura, bale, ondo. Haulan, hemen etorri algara urku baten bila behar dugunean. Bale, ondo. Hemen ez dago zer ezkeiago. Burdin bizkalte lortu dugu, eta igual egingo ditu landa ere motxu batzuk gure etxe berberean. Zombiak entzun dira. Holan, izango dugu gure etxe barruan bertan, kanpora iten beharraren, hori, kanpora eskara torri behar ezetarako. Eta, hori, besterik ez. Hainbat gauza ditut egia duteko kontatzeko, benetan interesgarriak, nire ustez interesgarriak direnak. Alanda ere, gero, hainbat gauzak utziko dizkizuet behan deskripzioan, zueki behan deskripzioan, eske molatzen hau da egiten dudan lehen gualdikoa, behan deskripzioan, en fin, hori, behan utziko dizkizio dela deskripzioan, zuek izateko, zuek ikusteko eta datuak hartzeko, vale? Eta ziko naiz gauza batetik izango dela igo dudala jada erabiliko ditudan mozak, igo dut jarra eta mozen karpeta, eta utziko dizkizuete enlazea behan, deskripzioan, zuek hori izateko, eta holan zuen jolaztaldi izango zuen niko daintze bertan egiten nahi naizen mozekin. Zuek jolastu aldi izango duzu, ikusteko, ikasteko, etc. Egin beharko duzuen gauza bakarra izango da eskaratu, egin bada espada zuen jarraren kopia bat, zuek izateko, gero aldatzen duzue jarra, jartzen duzue mozen karpeta punto Minecraftean, jartzen duzue, ez nahi zerratzen, hori da, punto Minecraftean, eta esterik ez, arrankatu Minecraft, pizkat kostatuko zaio egia esateko, bale? Nahiko daude moz pare bat edo hiru direra hor mundu generazioari buruz, osea, rekurtsoak jarri behar dutenak eta abar, eta orduan hori adibidez arrankatzen, horien gatik, claro, rekurtso berriak kargatu behar ditu, probabilitate berria, eta abar,
Eta, claro, hori ulertuko duzuenez kostatuko zaio bere gauza. Eta gero beste xoso nukan ez dut jarri esloioa, me kaguen. Beti azten dut esloioa jartzea, me kaguen. En fin, gutxi gora bera eraman beharko dute kontuan nire burmuin ez prodigiatu, ez prodigiatu honekin. Gero, beste alde batetik komentatuko dizuet zuei, zuek holan igual interesa edo posibilitate baldin baduko zuen, animatzen zaituztet. Datorren maiatzaren 7an, aste artea, vale? Aste eguna, azterketak erditik badakit, baina nik uste dut gustatuko zaizuela. Nire batxillergokook, vale? Artes teknikoak ikasten dugunok, vale? Obratxo bat, musikaltxo bat prestatzen ari gaude. Eta, bueno, eta gure maizuari okurritu zaio orain, hortik burutik sartu zaio, gioia presentatzea konkurtso batera, vale? Presentatuko dugu eta orduan datoste maiatzak 7 gordua haiek ikusteko gure antzerkia erazeran dagoen, gustatzen zaien edo ez, eta bar. Eta orduan, maixok esan digu, konbidatzea lagunei, familiari, kideei, eta hori. Nahi dugu noi, guk hobeto lan egingo dugulako juez batzuen aurrean, hobeto egingo dugula, publiko batekin aurrean badekogu, presioa hobeto nabarituko dugulako. Beraz, hemendik animatzen zaituztet, nire institutora etortzea, bale? Ibarreko landa dela, Bilbon bizitzen bazarie, hartzen duzu metroa sarriko gertokira arte, bale? Eta hor ondoan dago, ateatzen zari eta eskerretara, eta ikusiko duzue, hortxe bertan dago, bale? Posibilitatea baldin badugu zu etortzeko, nik benetan gustora, benetan oso gustora, nik animatzen zaituzten, nik uste gustoko izango duzuela, benetan gustu. Dik uste, orain, alba duzue, hor dago koska. Nik ez dizuete behartuko, hori inoiz, zaite hori burutik pasatuko, inoiz bez, benetan. Nik besterik ez, nik animatzen zaituztet, besterik ez nago behartzen. Nik uste dut gustatuko zaizuela, gainera nire batxillergoa ezagutzea posibilitatea ematen dizuen, nire ikuspuntutik, eta gainera gustoko baduzue eta ikasketak edo batxillergora baldin zoazte hasiko sari edo dena delakoa, datorren urterako apuntatzearen posibilitatea izango zenukete. Pa gustos, los colores. Besterik ez. Eta egia esate goztakin nola egiten dudan, beti diko dara burbuinan kriston esango dut hau bolan, bestera, honetara hobeto, eta gero ez dut esaten ez da mierda bat ere ez. Guztia esate dut 2 minututan. Hau dirudi, maz median nagora dirudi, hau, baina bueno, bai. Bai, hasi gaitezke, egia da, berzeleko gomen, burden gutxe dekogu, behiratuko dut, segundutxo bat lagunok, emadazue, segundu bana, behiratuko duela musik craft. A ver, The Home of Music. No, es. Vale. Minecraft mod. Hemen suposatzen dut bidaliko nahuela, espero. Isilik egon. YouTubeko bideak oso ondo bideratzen du jendea. Spoiler. What the fuck? Nahi ditut crafteoak, eskerrik asko. Crafteo os. Me cago en tu.
Musicraft mod, takata, hemen. Hombre, ez dutara da partekatu nahi. Hombre. Hori da, hau da nahi nuena. Primera. Uste dute. Karga dezala, bitartean, ona itxuliko gara. Gagoz egin da, bale. Tin or. Eta hemen, burdin gehiago. Osa, kobre, ez burdina, kobre. Euroren mila joan behar gara. Oh, mon dieu. Vale, a ver, hemen. Hau zer da deskarga zuzen, bai, hau ez dut nahi, eskarrik asko. Osa, nahi dut hau. Baina bere Minecrafteko hori forunatik, mesedez, kauen. Beatu nahi dut zer craftatu aldugun. Musicraft. Allez, on y va, s'il te plaît, mon ami. Me cago en... Joder. Barka nazazue. Ay. Pebuil, música funta. What the fuck es, hombre, es. Ni nahi dut moza, argelalako moza. Joder. Ay, Dios mío. Alakoak hasten direnean. Hemen di pianos, guitars and drum kits. Orain esatu dute gainera segundo batela uno, benetan. Venga. Demoz, eskerrik asko. Soñorik ez. Hau fuera. ¡Oh! Crafting recipes. Ah, vale, primero, vale. ¡Ah! Aurkitu dut. Spoiler. Ireki! Zenbeak entzuten nahi naiz. Jarraiko naiz. Baitu da laia crafter recipes. A ver. Vale, behar dut burdin gai hau. Piano egita gustatu. Egin nahi dut pianoa ja da. Vale, behar dut burdina. Burdinaren bila. Voilà, change le téléphone de retourner. Oh, qu'on va. La la la. La la la. La la. Lo. Il n'y a pas de amour propre, peut-être. Nanana. Hostia! Sustako. Susta manau. Joder. Susta manau ez pentsa, Hor egon da camper bat izango balira bezala. Burdina! Eta zazpigarren kapaia burdina egon behar da. Baina, bueno. Vengo dugu. Hau zer da? Hau ez da burdina. Bueno, berdin, eramango dugu. Beharko dugula aurrerago nire ustetan kantitate nahiko ahonditan. Apa. Venga. Bizkat aurrera egingo dugu. Eta betxustu dara bakarrik 10 minutu grabatzen. Beraz, ondo. Bueno, ondo. Ez da ez asko ez gitxi, ez gehiagi, ez gitxegi. Bizkat gehiago eta... listo. Gaurkoz... Espero dute zaztea gero, esan dituen gauza guztiak jartzea. Estela nik hemen boitu burdina, ez da nik gero tiro bat egingo dute. Utsiko dizuet ere institutuaren webgunea eta mapatxo bat edo bilatu dut. Vale. Hau ez dut orain txabertan esploratuko. Piano egiten hasi nahi dudalako, baina kosten dut zerandoan movida.
Hori, txeko saiatuko naiz ere, gutxienez kalearen izena, mapatxo bat igual aurkitu alba dut, olan zuek bideratzeko, pixkat, eta animatzen zaitu, benetan, nik gustora egoen itzateke zuentzako nebre papera antxestenik benetan, gustola egingo nukeela. Baina, bueno, ezin baduzue, benetan urretzen dudala, osea, azterketak nik ere hor nabil, orain ez gara ziorenik, baina horren bagaudela nekin eta abar, eta nik zuen, urretzen dut ikasketak, lanak edo dena delakoa, noski prioritate osoa daukatela. Ba, bueno, animatzen zaituztet, eta igual kaldutuko zuari zerri buruz doan gure horatxo hau, bale? Ba, horatxo hau benetan doa, bueno, tipo bat hiltzen dutela, bueno, hiltzen dute teorian, baina benetan egin nahi duena da, bere hilketa hori fingitu, gero riora joateko. Eta, bueno, eta bitartean, ba, hor den gauzak, besterik ez. Bat, benetan bakarrik bat ematen didala! Bale. Summer, hor, haundi eta polito. Esan ez dezala. Eta hori behar dut burdina egiteko hau. Joder. Piano bat egitea garesteria ateratzen da, Ai, ama. Ingo dugu eta hau aldatu dute ere, Lehen eustote hilu ematen zizutela batekin. Baina, bueno. Burdin gehiago horren bila joan beharko gara. Besterik ez da inbesterako bez arazoa. Ara joango gara eta listo. Etre zampa. Haulan. Venga. Ba, ara joango gara burdin gehiago horren bila. Aaaa! Me cauen. Leatu nagoen hemen creeperra. Joder. Ai, ama. Ze susto. Joder. Madre mía. Barkatu joagatik. Joder. Dirudik Herobrine etorri dela edo, ez dakit. Madre mía. Nik uste dut olako joak ez ditu inoiz botatxe. Joder, es que izan da visto y no visto. Osea, ez naiz konturatu. Ai, ama. Qué follón, qué movidón. Vale, bi minutu, bost minutu gehiago, bale? Eta irurak dira oraintxe bertan, eta boster arte. Bueno. Bueno, burdina dekogu hemen, bien. Vale, hau ziurtatuko dugu pizkat. Hor burdina, ikatza. Vale, hor zombi bat. Venga, afuera. Uy, Luthor. Ahora s'enjure le téléphone de retourne. Vale. Hau ziurra da. Eraz hasiko gara hemen gauzak eramaten. Eta ja da, igual ematen badit, denbora ematen badit, hasiko naiz ja gutxenez moten bat erakusten. Igual denbora ematen dit, eta pizkat azkenean, 20 minutu egin beharrean, azkenean, geratuko zait, lehenengo saioa bezala, ordordiko gauza bat. Bakit pesatu egin dela, barkatu, baina... Eke... Batxutan 20 minutu gauza... Osea... Gauzak eragusteko 20 minututan batxutan gitxiek da. Eta baina, bueno, besterik ez. Hau holan... Vale, menik hartu ditugu gauzak, vale, eramango dugu egurra... Osea, egurra... Meko, hauen riau. Ikatzau. Behar ditugu 6 gehiago burdinez. Vale, 5 ditut, hartuko dut burdin pizkat gehiago. Igoko gara etxera.
eta gero urrengo saioan edo etorriko gara hau seriotan exploratzera, bale? Baina nolan ja gutxenez piano hausten dut eginda. Baina ez dekot urrea, urrea behar dut. Beraz ez, jarrituko dugu hemendik. Bale, hau da Igor. Uste norbaiteke whatsappazoa bota didala, baina grabatzen dago. Eraz, hau prioritate dauka. Zaigu asko geratzen jada, baina bueno. Urrea behar du hankak egiteko goratzen naiz. Bai. Laja, Mr. Lag, munduaren zorrera, gota. Soinu hori. A ber, hemen egingo ditu antlortxe batzuk. Niri katxa mesedez. Vale, nire emango dugu hau. Hortik nabil zombiak entzuten, baina bueno. Pizkenak hau aurrera eraman gardu, eta esploratu, eta abar. Apalaja. Ekago herria. Inora ez esatea laga, eta laga, laga ez dugula. Eta hori jeitsi dio dala, hainbat izan da, jeitsi diot pelukeritar, jeitsi diot, zera, grafikoen nivela. Vale. Hori, jeitsi dio dala nivela. Clipper bat, eskloide bat. Beratuko beste bidea. Eta gero hor ja pizkatu beto. Eskerrik asko, Mr. Lag. Beste bidea hau da. Hostia, se suste mandidan. Joder, gaur ez dut infartoetan, hemen gaude 2x1 infartoetan. Me cago en la puta, se suste mandidan. Joder, murciélago horrekin. Murciélago? Nola demonta esaten zen murciélago? Artximerra. En fin, a ver, hau hartuko dugu, eramango dugu. Hau be. Bornizko espatu dekogu eta guzti. Euskal horrendik dekogu hori janarekin. Justo gabiltz janariz eta bez ez dute asko arriesgatu nahi. Momentuz. Zer da? Silver. Vale. Hau lan. Hemen burdin pizkat gehiago eta usteko mementu aldu zaigu. Zebizkor joaten diren momentutxo hauek ez da lagunok. Nire ere benetan pena ematen didala. Bueno besterik gabe lagunok, espero zuek gustoko izate, gustoko izan bat zuek, eta horrengor arte, agur!